Bueno, kaixo, eguerdion guztioi, mila esker hona etortzeagatik. Eta, hasteko lehenik eta behin aurkezpenarekin aurrera jarraitu baino lehen, 3 epaimahaikideak aipatu behar dira, zeraiek hartu dute, kuadro guzti hauek edo, aukeratzeko lana beraz, txalo bero bat ere beraientzat, Aitor Etxeberria margolaria, Luis Laskurain eta Barbara Estamelentzat. Sari barreketarekin hasi baino lehen, urretxuko zinegotziak hartuko du hitza, Itziar Izagirrek. Txalo bero alderetzat. Eskerrik asko hona etortzagatik. 26. urteurren ospatzen du gaur sariak eman behar ditugun sari hauek, pinturako sari hauek, eta guk gauza gutxi daukagu esateko, zoriondu parte hartzaile guztiak, felicitar a todos los participantes y sobre todo felicitar a los que han ganado y esperar que sigan participando en futuras ocasiones. Zorionak irabazleei eta espero dugu datozen edizioetan ere parte hartzea. Besterik ez. 40 lan aurkeztu dituzte, baina 3 saridunetatik 17 izan dira erakusketarako aukeratuak. Orduan haiei ere aipamen berezi bat egingo diegu. Aretxabaletatik Gurutze Mugika Arizmendi dugu Larrarte lana aurkeztu du beratzat ere txalo bat. Bestetik Santiago de Compostelatik, Aula Coruñatik dator, Urrutitik dator, Alfredo Sarandeses Lizarazu, Paseo Ormaiztegi izeneko lanarekin. Magalonetik, Ciudad Realetik, hau ere Urrutitik dator, Laura Medina Solera, de la serie Desconectados izeneko lana aurkeztu du berak. Kolon izeleko lanarekin ere, Alberto Sesma López, Koreiatik, Nafarroatik bera ere etorri da, beraz, Urrutitik datuzte ere bai, erakusketara aurkeztu dutenak lanak. Maria Luisa Maestro Peregrin, hau Zumarragakoa dugu bitu, kasu honetan, Set izeneko lana aurkeztu du berak. Silvia Binda Eixero badugu beste parte hartzaile bat, Obelisko izeneko lanarekin, hau oso Urrutitik, Bratislavatik, Eslovakiatik. Iker Rubial Edorza dugu beste bat, Zumarragakoa bera ere, Autorretrato izeneko lana aurkeztu dugu berak. Eta Zumarragakoa ere da Ramon Sánchez Alfonso Guardian izeneko lana aurkeztu du berak. Arasatetik, Gipuzkoatik, Raquel Pérez de Arenaza dugu, Aurrera Bolie izeneko lana aurkeztu dugu berak. Eta Gipuzkoakoa, baina hemen kasu honetan Irunekoa, Miren González Goikotxea, Sikoko Margoa izeneko lana aurkeztu du berak. Legazpiarra, kasu honetan, Daniela Uribe Etxeberria Alustiza dugu, eta berak 14 kolore izeneko lana aurkeztu du erakusketa honetan. Kasu honetan, Nafarrokoa, Jusla Peñatik, Urrutitik ere, Maria Gabina Urbiroz Pérez dugu, Paseantes izeneko lana aurkeztu du berak. Hemengoa, Urretxuarra, Roberto Rodanés dugu, El hecho de pintar izeneko lana aurkeztu du. Urnietarra, Gipuzkoarra bera ere, Frederic Gutiérrez Barbe, La ventana de Desmond izeneko lana. Gipuzkoako hiriburukoa, Donostiak kasu honetan, Iker Andria Juaristi, Pauwol izeneko lanarekin. Donostiakoa bera ere, Jon Pinillo Segurola, Ziklotinia izeneko lana aurkeztu du. Eta azkenik, Jaime Zamakola Esnaola, Mendaroarra, Toni izeneko lana. Beraz, hauentzat guztiontzat ere, txalo bero bat, ze meritu izugarria. Ana Cabezas Reyes, Urretxuarra dena, bigarren sariarekin jarretuko dugu, berak ere Itziar Agirre zinegotziak, Urretxuko zinegotziak ere banatuko du. Saria, kasu honetan, Txema Rodrigo García, Madrilera da, Valdemororako. Berak 250 euro eskuratu ditu eta lana ikusten zaitut TVO du izena. Zorionak, Txema, felicidades. Eta azkenik, lehenengo saria, hainbeste esperotakoa, Garailea, Biki Badillo, Zumarragako zinegotziak, banatuko dio saria, 600 euro, Eduardo Alsasua Garziarekin. He estado aquí hace poco exponiendo y bueno, igual un poco lo que dije
que la verdad es que me parece muy importante, ¿no?, el apoyo que se da a la pintura y a la cultura, por ejemplo, con este premio, ¿no?, y que animo a que se siga apoyando. Que es muy importante, ¿no?, porque es un premio, pero que luego esto, por ejemplo, para mí me permite seguir pensando en otros proyectos, entonces no se queda solo aquí. O sea que, gracias por el premio. Erakusketara hurbildu nahi duzuen guztioi, ikusteko dituztela kuadro hauek, gaur bertatik ekainaren 28 barkatu, astelehenetik igandera, arratsaldeko 5:00 8:30. Eta sarietu gabeko lanak ere bai, Urretxukoa Izkurunea kulturetxean ere jaso ditzakezuela, uztailaren 7:00-tik 15:00 bitarte. Eta besterik gabe, nire partez, mila esker, ona hurbildu zareten guztioi. Eta, parte hartzera ere animatzen zaituztet hurrengo ediziotan, ze pena merezi du horrelako kuadro hauek ikuste, artista batzu zarete guztiok. Beraz, zuentza guztiontzat ere txalo bero bat, eta, bukaera emateko, Biki Badillo Zumarragako zinegotziak hartuko du hitza. Bukatzeko, a mí solo me queda dar las gracias a los participantes en este concurso, felicitar a los ganadores y coger un poco lo que me ha lanzado Eduardo, creo que es tu nombre, ¿verdad? Pues que los dos ayuntamientos pensamos seguir potenciando, implicándonos en este tipo de eventos relacionados con la cultura y la pintura, evidentemente pues para que los artistas locales y no locales tengan ese aliciente. Y nada más.